Maitane tanta da iratzeren eskubideen alde. Marisa tanta egin da Maria Luisaren bidai amaigabengatik. Alfredo ere tanta da zigor ezagutzen espadu ere. Andoni tanta da etorkizun hobe batengatik, eta Amaia pertsonengan sinetsi nahi duelako. Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako elurra. Uharka da jausten ibarrera, geldigaitza den oldarra. Tu gota puede cambiar las cosas. Tu gota esconde una fuerza irreductible. Vamos a formar un mar histórico, un mar que rompa el aislamiento, que acabe con la dispersión, que libere a las presas enfermas, que rompa los muros de la sinrazón. Flagitik sintituko dute, Algecirasetik entzungo dute. Topazera helduko da. Zurekin izango da soilik posible. Zure gaitasun eta doaiekin, zure prestutasunarekin, zure konpromisoarekin. Zure tantak irekiko du zirrikitua. Begira, ordoa, urjauziaren indarra. Badator, bagoaz. Busti zaitez! Desde Rota o Zabalgana, de Aldezarra hasta Recaleor, las grietas que abrimos hoy romperán los muros mañana. Bakoitzak urraturi berea, denon artean geurea, etengabe gabiltz zabaltzen, gizatasunari bidea. Batek goze diraueno, ez gara gu azetuko. Bat inon loturik deino, ez gara libre izango. Itxaso izango gara, itxaso eder eta geldi ezina, zu zeu bezala, gu guztiak bezalase. Urtarriaren 11an, Bilbon itzaiten zaitugu. Ez gabiltz, gerorik gabe.